Bueno, herri denda aspaldi martxan dagoen proiektu bat da. Komite Internacionalistak orain dela 4 urte Sirika herrigunea zabaldu genuenean, somatu genuen herri denda beraren garrantzia eta berreskuratu nahia, eragile desberdinekin jarri ginen harremanetan, herri denda berreskuratzeko proposamenarekin, eta ikusten denez, laugarren edizioa edo da, eta martxan jarraitzen duela somatzen da, eta jendearen gogoak eta nabaritzen dira. Herri dendan, denetarik aurkitu alduzue, eragile desberdinen materiala, kamisetak, liburuak batez ere, baina, pinak, txapak, ipuinak, jostailuak, musika, ez dakit, denetarik. Herri dendaren helburuetariko bat, eta Bilboko herri mugimendua saretzea pausu txiki honekin, eta eragile desberdinen aktibitatea edo urtean zehar egiten duten ekimenak eta edo lan politikoa zabaltzea. Urtarriaren 5 arte izango dugu herri denda zabalik, igandetan itxitago, eta urdutegia 11-etatik 3-etara eta 4-etatik 8-etara. Herri dendaren beste helburuetariko bat da Gabonetan eta beste kontsumo bat edo bultzatzea, eta horregatik gomidatu nahi zaituztegu Ronda 12an kokatuta dagoen Sirika herrigunean eta herri dendatik pasatzea.